Bueno, esan bera, proiektu transmedia batean gaudela, eta egia esan, ona etorri nintzenean, ez nekin, ez nauken oso argi, zer zen proiektu transmedia bat. Baina jorratzen joan garen enean, ikusi dut zertaz doa, ez, depart, azkenan dela, bueno, historia bat kontatzea, medio desberdinetan edo, eta ikusi dut garrantzia besteen laguntza edo departamentu desberdinen elkarlana. Ez, azkenan proiektua eramaten da, proiektu bat dago, baina denen artean egin behar dela. Eta batek egiten duena bestean zer ikusia daukala azkenan.